Eguerdion dizuela, Amaika telebistaren ikusentzule zareten guztioi Hernaniko udal kiroldegiko pilotalekutik eta ongi etorri maiatzaren batean hasitako etxeko memorialaren final handi hartuko duen jaialdira. Altsasun hasi eta gaur amaituko da hilabete pasatxoko ligaxkaren ondoren bigarrenez aurten jokatu den etxeko bertso pilota sariketa eta bertan bi talde izango ditugu, batetik Jugu Prakak elastiko gorriarekin, Leire Oskoz, Natale Aranburu eta Olatz Ruiz de Larramendi Maialen Akizurekin batera eta aurre Mitxoletek egingo diete elastiko eta gerriko urdina soinean dituztela. Naroa Agirrek, Jere Iturriagak eta Irati Betegik pilotan eta Nerea Ilustondo izango da beren botillero bertsolaria. Epaile-lanetan ariko dena Naroa Iturain izango da, aurreko asteko Getariako eta Lazkaoko jaialdietan izan bezala. Eta bertsolariak ere pilotarien erabildu dira. Erdian jarririk Maialen Akizo elastiko beltzarekin eta elastiko loredunarekin Maialen Akizo eta elastiko beltzarekin Nerea Ilustondo. Badoaz aurretik gorriak eta atzetik epailea erdian dutela urdinak jendaurrako aurkezpena egitera eta pilotariekin batera guk geuk ere hartuko dugu mikrofonoa pilotariak eta bertsolariak banaka bertara etorritako pilotazaleari aurkezteko. Eguerdion Hernaniko udal kiroldegiko pilotalekura etorri zareten pilotazale eta bertsozale guztioi eta ongi etorri bigarrenez aurten antolatu den etxeko bertso pilota memorialaren final handira. Maiatzaren batean ekin zintzaion bideari altsasun eta hilabete pasatxoko ligaxkaren ondoren ona etorri zaizkigu ligaxka osoan zehar onenak izan diren bi taldeak eta noski beren botillero bertsolariak ere bai. Eta besterik gabe beren aurkezpenarekin hasiko naiz. Gorriz hariko dira Jugu Prakak, Leire Oskoz, Natale Aranburu eta Olatz Ruiz de Larramendi Maialen Akizurekin batera. Eta urdinez aurre Mitxoletek egingo diete Naroa Agirrek, Jera Agirre Iturriagak eta Irati Betegik Nerea Elustondoren aholkularitzapean. Epaile lanetan hariko da Naroa Iturain ados pilotaren izenean. Eta lehen da bizi laburki finalaren formatua aurkeztuko dizuegu. Lehen partida lauterdikoa izango da 18ra eta bertan aritzen ez diren bi pilotariak binaka hariko dira 22ra jokatuko den bigarren partida horretan eta txabelketa honetan ohitura izan den bezala zaleok ere izango duzu ez erresana jaialdiaren bukaeran izan ere txarteltxo batzuk banatu bizkizuete, kolore bietako txarteltxoak eta bertan jaialdia amaitzen denean kolorerik gustukoeneko bertsolaria sarituko duzue, kolore horren txarteltxoa altxatuz eta talde horrentzat bi puntu izango dira beraxean aurreko jardunaldietan izan den bezala eta bi partidak amaituta jakingo dugu zein taldek eramaten duen etxeko bertso pilota memorialaren bigarren edizio hau. Eta hau guztia esan da, bertso saioetan ohikoa den bezala, entzun ditzagun lehenik Maialanen eta Nerearen hasierako agurrak. Eguerdion Hernaniarrak ona etortzea zepoz, Iratillera eta Naroa gaurko hontan gogoz datoz, txapa berare urdin kolore, atera zaigu apropos, favoritoak ezkera baina, sorpresa ematera gatoz. Eguardion zueko nata, ni ingurura begira, ikus
Ikusi aulki ondoak eta armaien segidan. Ikusi komunzuloak edota dutxen azpiran. Hormigoiaren iskinetatik kukuprakak sortu dira. Kolore urdina agertu du Naroa Iturainek aurkezpenen aurretik jaurtitako txapak eta beraz lautardiko partida jokatuko duen talde Mitxoletaren ordezkariak izango du lehen sakea, berotzen Leire Oskoz eta Naroa Agirre hasi dira beste guztiak baino lehenago, horrek aditzera eman zezakeen behar bada bien artekoa izango zela lautardikoa eta halaxe baieztatu digute biek aurrera etorri eta taldekideak atzean geratu direnean, zorte opa elkarri, eta Naroa Agirreren izango da lehen da biziko sakea. Ez zertan segi aurretik, baina gurtu dezagun geure gaurko aditua, Oiana Orbegozo, heldu da finala, Oiana, zer espero behar dugu, ilusio handia eragiten du txapelketa honek, badakigu Naroa Etxekoloneak zer nolako arrastoa utzi zuen gugan joan zitzaigunean eta oraindik ere uzten duen, beti baitaukagu gure artean presente eta horregatik are bereziago izango da txapelketa hau, parte hartu duzuen guztiontzat eta are bereziagoa finalera iritsi direnentzat. Bai, hori da, berezia da eta aldi berean politia ez, txapelketa hau jokatzeko aukera aukutzie, esan duzun bezala, etxeko memoriala bezala jokatzen txapelketa honetan. Txapelketa honen finale iritsi eta txapel hortan jartzen izen hori zeure gainen eukitzi, are gehiago izango litzake. Hasi da, finala, lehendabiziko tantoa luzea izan da eta gogorra eta Naroa Agirrek ederki bukatu du Zabalean egindako jokaldi batekin. Bigarren sake ere berak aterako du. Ezker hormala bildua, boste terditik jaso Leire Oskozek, botez jokatuko du Naroak luze atzera, lau terdiko arrastoa gainditu gabe baina badarama pixua pilota horrek, Leirek ezkerrez jaso, aurreko alegez, oraingoan ezkerra ire sartu da, kantxaren erdian utzi du pilota, hormabikoa Naroak, ara ere iritsiko da Leire Oskoz, atzera bildu, ezker horma handia jota, erdiratu da baina ez dio Naroa Agirrek pilotari txapa gainera iristeko lain indarreman. Bana beraz, eta hau ere tanto gogorra izan da, Naroak izan ditu. Tantoa bukatzeko aukerak ez ditu baliatu eta azkenean Leirek, Naroak eman dion aukera hori ederki baliatu du atzean pilota luze jarri eta ezkerparetaren laguntzarekin tantoa lortzeko. Oiana. Bai, Naroak hor ondoa izan moitzen, baina bipareta hoi nahi baino gutxixo atzazaio eta Leirek ondo aprobetxau du eta atzeak etorrita ezin dizko izan zaio Naroai. Eta lautardiko partidetan biak ikusi ditugu. Orain arteko jardunaldietan Naroa sana dugu, behin baino gehiagotan ez dela aurrelaria, atzelaria dela, baina hala eta guztiz ere edarki moldatzen dela aurrealdeko jokoan eta baita lautardiko modalitatean ere, eta Leirek bere berezkoa du lautardikoa eta alde horretatik oso partida berdindua izan liteke paperaren gainean jarrita behintzat. Bai, Naroak atzelaile da. Baina oso ondo moldatzen lauterdian ez, gaina bukaera arte borrokatzeuna da eta hortzak ikusteizko kontra join naiz da oso atzetik izan. Eta gaur kontan Leire naiz da favorito izan, nik uste Naroak beri egiten segiko ala eta aukera baldin baitu irabazteko ere gai dela. Eta azken tantoan aurrera etorri da, jokaldia Zabalean jokaldia egin asmotan, baina txapapera joan zaio. Bai, hor beharbada presakako lanak ere izan dira. Oso garbi ikusi dut nahi hortan azkartxo bezala jonda eta hor bera juntzaio. Oso ondo moldatzean jokaldile da, eta baina hortan lehen Naroa ataetzaiona Leirek bikain bukau du hor Zabaleko dejado hortan. Bigarrena segidan beretzat eta hirugarrena oso urrutetik indago, baina oso ondo ondota. Dejada gie oso abila da Leire eta erakutsi du horren berri, oraintxe. Bai, eta gaina azkenien bukaera arte ez dio zoantzen baten ez, zein berdun jokaldi hortan Zabalean naiz txokoa luze berdimare jotzeu, eta hortan gaina hankak oso atzetik zitun, eta Naroa oso urruti zen. Sakea luze orain eta gero ezker hormara ari
espero baino gehiago etorri zaio eta horregatik ezker eskua berandu sortu behar izan dio. Eta azkenerako hainbeste pozoitu zaio, non ezin izan duen, behar bezala pilota hori jaso, eta nik uste hor rematera joateko asmoa zuela. Bai, nik uste zozeia baita jundala ez, eta baino eskun etzaio sartu eta bera juntzaio. Eta, bueno, bigarren araro antzako, Xaki berriz berreskura du eta Xaki ere asmo bezkio hemen minen laik eta ia, zemuz moldatzean naroa. Alaxe da ez du aipatu, baina pilotalekuaren zola ikusteak berak adierazten digu ez dela, oso pilotaleku erraza jokatzeko, zoru azkarrekoa eta hemen pilota ibili egingo da eta sakearekin asmatzeak eta sakeari berari etekin ateratzeak garrantzia izan dezake. Eta orain arte biak ari dira sakeari eusten eta horretan asmatzen. Eta Leirek beste aukera bat txokoan luza jarritako pilota batekin, naroa kontrapausoan harrapatu du eta erreakzionatzeko denborari gabe geratu da. Atzera egin baina atzera egintea lortu duelako, baina ezin izan diolako pilotari segi. Bai, hor ezker boleaz defenditzea junda eta erdikala inda bezala aukerakoa etorre zaio eta Leirei hor aurrien aukerakoa utzizkio baki zer daun eta hortan hiliberkoa kontuz aukerako pelota horiek Leirek oso azkar bukatzeko arma asko dauzketa. Eta sakea luze orain, ezker romana bildua eta ez zer egiterik ez nagoak. Eta bosgarrena Leiren entzat bizkanaka ari da, partea markagailuan areagotzen. Bai, bueno, banaka dienena banakako partidoetan takadaka izitea ez, eta bueno, oain arte nahiko pare jundie bat eta bestie, oain kontan Leirik 3 tantuko errenta lortu du, baina bueno, ondikan asko dau. Zalantzari gabe horrek ez du esan nahi partidak iraulirik izango ez duenik, askotan boladaka joaten dira buruzburukoak eta ez da zaila izaten pilotarietako bat sakearekin izatean berriz ere bolada bere aldera joatea, aurrezeten nahi izan dute bertsolariek partida. Pilotariek ez diete horretarako baimenik eman, baina orain bai. Bi pilotariek ze sasoia daukaten, lautantoko aldeak asko du ematen, naroa badakizu alde hori jaten, ta etzaio zutzi aurrerago joaten. Atzeraino botata ondoren zabaldu, oskozek izardirik ene bota aldu, konfiantza guztia nahi dizut azaldu, txapelketan oraindik ez zu ezer galdu. Horiote da aizu zure oparia, garaipenekin Leirek haze emaria, baina naroak alda leike jokaldia, galtzeko gaur behar du lehenengo aldia. Lehenengo aldi hori egia esan da, gaurko ez da izango hasi eta danba, saketik egin baietz onenak eman da, indarrak hartzen ditu platanoa janda. Herriz ere batoz lanera bertsolarien iritziak entzun ondotik kantxara Leire eta Naroa. Leireren izango da ondorenko sakea. Naroak pilota pasa dio eta badator aurrelari nafarra. Ondorengo tantoa abian jarriko duen pilotaka da jotzera. Abiatu da korrikaldian eta azera du sakea Leire oskozek, ezkerrez osteterditik onki bueltatu du Agirrek, txokoan dejada Leirek arroxamarra, horrek iristeko denbora eman dio Aro Agirreri eta nahi jokatzeko ere bai, atzera oraingoan berak ezker romara bildu nahian, ezkerrez
Jaso Leirek eta berriz ere luze atzera, lautardiko arrastotik gertu, baina ura gainditu gabe. Eta hor, eskuan kateatu egintzaio Zartxo bai pilota Leireri. Eta ondorioz, kontroli gabe. Kantxaren beste puntaraino joan da pilota. Bai, hor, bai, Naroak gehixo asmatu du ez. Azkenien Leire horreko joku hortan zaile da. Meditea defensa ondileak uste da gaina aukera txikina urrunak kontraerasoako aprobetsatzeu eta hor Naroa ni uste luze jokauta ondo asmau dula eta hor pixkate erain behio pixkate ez. Geho aukerak aurrein etorreko zaizko, baina pixkat luze bere lekutik atea zibentzet. Eta behar bada bere jokamoldea ere hori da, aurrean saiatzen da, eta tanto sorta politak egin hori ditu, aurreko partidetan ere erakutsi dizkigu alakoak, baina Leire aurkari duela kontuan hartuta agian atzetik tantoa gehiago lantzea izan liteke Naroarentzako gakoa. Aurrean hain azkar jokaldi egitera joan gabe eta aurrealde horrekin askorik itxutu gabe. Bai, bueno, aukera ditunen aprobetxa berak ez, baina bueno, aurrenekoen itxitu gabe behintzet naran bukatzea jun gabe, behintzet ikusi. Tantue nola landu eta, bueno, bain saketik sake oso onatea du eta ja, bi tantu harremo zaio eta berriz sake eskundula. Baina erdi eta zaio. Sake hau laburra eta erdi-erdira ongi erantzun dio Oskozek, lautrantifikatzera berriz ere luze. Argo Agirrek, baita Leirek ere. Ez da inor hausartu orain arte, atzealdekoa ez delango jokorik egitera. Atzera, Argoak, otez, iakalabiak, piloteo klasikoan. Hor, kaurkariak baino gehiago pilota luzatuko. Eja da orain txokoan, iritsi da Argo Agirre, hanka harinak dituen seinale. Atzera Leirek iristeko denbora emango dio. Iristekoa bai, jasotzekoa ez ordea. 7 eta 4 eta aipatu duzu lehenago eta aurrez ere eman du horren berri. Zeinen gutxi behar duen Leire Oskozek aurre aldera egin eta jokaldi txiki batekin tantua bere alde bideratzeko eta jokaldiarekin berarekin zuzenean ezpada ondorengo pilotakarekin tantua lortzeko. Bai, hor dejadakin asko behartu du Naroa. Zaila ezan, aiatzeko ere, baina aiauta burrengo pelotak adan ja aukera sortu ditu Leirek eta ondo aprobetxo. 7 eta 4 beraz, eta bator berriz ere Oskoz, sake ateratzera. Luze. Ez da romantirik gabe, baina txosta egin da. Pilotak, Zolan koskaren batean jota. Ongi zabaldu ezkerra irez, kontrakantxatik bildu Leire Oskozek, atzera Naroa Agirrek iristeko denbora emango dio, ezkerparetak asko erdira ekarri baitu, asko erdiratu baitu pilota eta gero eraman baino gehiago arrotzera joan da, Naroari jokaldirako aukera kentzera, baina gehiagitxo behar baino gehiago arrotu du pilota hori Nazarrak. Ba ez egit, gorputzegi asko jirau da eta zabale alden dio, zabaldu inaizun igual, baino gutze giro. Gehitxoen dio eta hor zabale alden dio. Eta berriz ere tanto bira jarri zaio aurkariari. Sake ateratzea datorrena Naroa Agirre 5 eta 7, esan dugu, eta pilota zaleak jakingo du. Jarraitzaile fidel baldin bada behintzat boladaka joan daitezkeela. Lautardiko eta buruzburuko partidak eta orain okerra handi xamarra. Naroak egin duena bote txarra egin dio. Eta biterdian egin du botea, 3 zarago egin behar du eta 3 zarago eta 5 baino lehen egin behar du botea eta ez du asmatu bote okerrek askotan horixe dakarte. Bai, eta askotan gertatzen da urrungo sakeako bildurroi sartzea ez, txarra bizitea. Ez da jo nolako pesatzen, baina buru pixkat erain izake geho bildurrezkutia. 8 eta 5, hauxe izan da bietako batek saskira jo duen lehen aldia eta behar bada pilota biztiago baten alde egingo zuen Leirek. Arroagoa behintzat bada, sakeak berak erakutsi du hori. Zaila ezan, ie eman du, txapara jontzaio. Ezker hormana bildu du, etzen erraza, oian aztuko esan bezala horreskua sartzea, sartu du, eta ez da askoren faltan geratu pilotaka da hori. Partida 9 eta 5 dagoela,
aldatu beharko da bakoitzan papela. Naizta leire badoan bala bat bezala, sinistu beraina izan zaitezkela. Zesto batean daude hiruzpalau mota, eta zuen horrekin gugen biltzan kontra. Aldatu da aldatu ordea pelota, ez dugun nahi aritu harri bati joka. Orduan aldatu behar dezute gerora, harriarekin egin behar da aproba. Bengan aroa jaso buru hori gora, buelta emateko bada oraindik denbora. Bale, baina denbora joaten datita, leire lasai daukagu hortxe eserita. Altxatu gora eta azaitez korrika, amargarrena egin saketik hasita. Bederatzi eta bost, erdi lanetara iritsi da Leire Oskoz eta horren ondorioz partida bigarrenez etena izan dute Mitxoletek eta bat orsakera Leire bera, aipatu dugu lehenago, pilota hau behar bada, dago horrena baino biziagoa dela. Bai, leheno pelota berdinekin aizien da, oideo komunun ez, bilek pelota berdinekin aiziela eta, bueno, ja, hola segitzen zuen ez, eta guain gontan bai. Leirek aldatu du eta nik uste, ba hor, asko aizaio kastigatzen nuen. Eta bere jokorako ere mesedegarriagoa da hau, askoz gehiago ematen dio pilotari eta gainera aztu asko behar, jokaldia egiteko beraz, material honi atera gurako dio etekina. Jokaldiarekin ez du asmatu ordea Leire Oskozek. Dejada alegina etzen txarra. Baina kontrakantxaz harago joan zaio 6 eta 9 eta berriz ere. Lehengo pilota ekarri du kantxara Naroa Agirrek. Oain saketik, a ber, asmatu. Lehen asmatu du, oso sake zitala jarri dio. Ezkarparetaren kosketara itxetxita Leire Oskozi. Beste horren beste egin gurako du. Partida honetan bigarrenez orain ere, luza jarri du. Ote txarra gainera Leirerik, oskaren bat jotzearen pilota horrek. Sake bueltan jokaldia ezker hormara moztuta, Leirek jaso horrengoan luze, ezker hormaren ingurura ostera ere, atzera Nafarrak, eta Gipuzkoarrak berriz ere, toki bederaz zirrizta, ezkerrez Leirek jaso. Baina Naroak du agintemakia, atzean aurkaria zigortu nahi, bostean oinak dituela jo du Leirek. Eta pilotari altuera eman, aukera garbirik izan ez ezan Naroak, erriz ere toki bedera. Aurrealde xamarretik atzera, eta urrundik jokaldi milimetrikoa horiek egin ditu Naroak, Pinagako partidetan ere ikusi ditugu alakoak, eta hau ere doktore atera zaio. Bai, oain montan bai, earki. Bere jokaldik dizdiretsunetako horren Naroana askotan iteuna eta uste gabien dano harrapatzea ditu askotan, dagoan Leirek hankak urrutiz ditula, earki ikusi du eta kiare ondo botau. Eta ez da erraza, hain urrundik alako jokaldi bat, alako zehaztasunez egitea. Eta horregatik ere, aitortu behar zaio jokaldiari eta jokaldigileari meritua. Bai, dudai gabe. Beako horre konfiantza dauke jokalde hortan, eta hor Leire luze ibiliazi du tanto hortan da bukaera bikaina. 7 eta 9, piloteo klasikoan Narik eta Leirek jokaldia egin duen arte, ez du bat ere zerikusirik izan Naroaren aurrekoarekin, baina hau ere zinez ederra izan da. Urrundik zabalera egindako dejada, ia zen Naroa iristetik. Bai, abitu pixkat gelditzea bezala ino da, nik uste. Baina botea ere ez da oso parte honekoa izan.
bai, hor efektua eman dio eta da boto txiki egin du. Efektuak ere alako martingalak egin ditzake zenbaitetan eta kasu honetan alakoren bat egin izango dio Naroari berari ere. 17 markagailuan 3 tantoz Leire oskoz aurretik, pasa dio pilota Naroak aurkariari eta badator sake ateratzera lantzeko aurrelaria. Erdiardikoa, baina indarrandian eta bizi aurkariari gorputzera etortzekion moldatu da ere eta behar bada orain izango du agintzera pasatzeko aukera. Agirrek ez du asmatu, Zabalera Leirek bote hau ere ez da oso ona izan, Zabaletik Zabalera jokaldia Agirrek, airez sartu da gero, baina orain ere kale egin du, 11-7. Bai, hor ikusi du bila joteko azula. Eta bete-betik jonda, baina eskun ez du sartu eta bera jontzaio, pena. Zango. Edarki da bilela esan berri dio Jera Iturria gatzetik eta egia da ez da bilela gaizki, baina behar bada hasieran ere aipatu dugu hori eta orain ere harintxo hartu ditu erabakiak, behar bada pilota gehiago aterako zitzaiola esperoko zuen azken honetan eta ez du asmatu golearekin, aldea ere ez da inolaz ere erabakigarria, baina tantoa behar luke eta horretan lagundu dio orain Leirek egindako akatsak 8 eta 11. Zabaltzen hasi da ezker hormatik, zertxo bait sartu zaio gainera eta doitu beharraren beharki zabaldu du, da Naroak nahi zantzeman nortzean, baina hortxe baitu batzuk dira Zabalien iesindako batzuk, eta bueno, Naroak beak asmotago eta Leiren utxeite batzugatik, hortxe dago. Partidun sartuta bandiken, 3 tanton aldetxu bakarrik, eta sakia bere esku. 3 pilota galdu dituzte, 2 pilotariek, eta partida zabal-zabalik dago, sakeari etekin ateratzeak esan dugu, garrantzia izan lezakeela, eta partidaren norabidea zein izaten ari den kontuan hartuta, behar bada, giltzarri ere izan liteke partidaren amaieran, urrundik jokaldia aurrekoa ez bezalakoa kantxaren erdialdetik txokora, eta hau ere benetan ederra, alakoak egitera ez kauzka ohituta Zabaleko jokaldiak bezain beste ez dituelako, alakoak egiten, baina hau ere bat ere bainari gabekoa izan da. Naiz ez deun harrapatu iazken dejadan, naiz 3 joan zaizkigun ia gradetara, nik baloratzen dizut Leire begirada, beti saiatu joaten arrastotik ara. Arrastoak markatu mugaren arira, hortxe puska liteke agian partida, baina Naroa jarri Leireri begira, atxedena behar du nekatzen ari da. Nekeak ordea du oskoz beti ondoari zerata nahi dezoriondu, gainera tantorako daude 1000 modu, kameraura jotzeak 3 balio du. Bada ezpada pakean ustazu kamera, pilotan jokatzea asko zazobe da, markagailuan kasi zaudete parera, hortzak estutu eta jarraitu aurrera. Iritsi dira biak lanardietara, 9 lortu baititu dagoeneko Naroa Agirrek, beste hainbeste behar Naroak. Aurkariek baino tanto 2 gutxiago Leirek garaipenerako, eta partida asko estutu da, eta Naroaren jokoak ere gora egin du pixkanaka, Oiana.
Bai, hoi da. Azkenin tanto pare bat lortu ezkiore konfiantza mateu eta oen gontan ondo jokautako tanto egiten die eta bueno, leire pixkat dudak atea ziez, beak bakila bukatzen eta hortxe da onaroa borrokako. Leire gatzeratu, ezker romara bildu, bote txarra egin dio gainera koskaren bat jotzearen pilotak naroari. Erriz ere tartera bildua, kolpea tira bai, baina eramaterik ez, Agirrek 12 eta 9. Ongi bildu hor bien tartera, makurtzea ekarri dio horrek naroari eta jarrera behartuan jo behar izaten direnak aztira erosoenak airoso jasotzeko eta kasu honetan oso indarrak gutxiren faltan geratu da pilota hori, baina ez da ikusi duguna ez txapa gainera iritsi. Ez, atzeak etorri eta askotan zenbat atakoan ez da jakiten hormati bueltako pelotaik eta hoxe. Eskun nahi egin igualezu sartu indar pixkat faltatzen da txapareño iritsi da. Beste tanto bat jokoan, piloteo klasikoan orain arte biak. Ezker romara bildu gaizto, eskozek, ongi atera bertatik ordea Agirrek, luze Leirek. Osta territik jodu naroak, eta ongi jaso, eta badazka da, atezuan jarri zaio aurkariari. Kasik bere parean atzera orain, ia pasatako pilota izan du, segi dio, baina golpea tiragarren ezin pilota txapa gaineraino bidali. 13 eta 9 tantonetan hasieratik jabe izan dugu Leire. Bai, eta hor kantxan ardilen jartzanen zaila da antzematia zein gonez, eta naroa oso adizion, hankagarin editu eta alau da zabaleko dejada horta, baina hoxek aukera etortze zailo Leirei eta hoxek endu behar zailo Leirei hor kantxan ardilen jarri eta hola komodotea eta hortiken atea berra dau. Eta etenaldiak mesade egin dio, orain arte ikusitako horren arabera Leire oskozi. Hartaz geroztiko tanto guztiak, bereak izan direlako. Erriz ere, agintzen saketik bertatik hasita, ongi boleaz. Orain arte, eusten baizik ez, Naro Agirre, eta hori lauterdia zarago joan da, 10 eta 13. Eta aukera bidean aurrera egiteko sakearen laguntzarekin orain Naro Agirrek. Bai, hoi da, hor aurrien atzeak ekarri nezun naroa, baina asko arrotu Leirek eta pasa. Ez dugu ikusi, txapelketa guztin, nahi bintzat ez dut uste, eta naroak justu hartu izango utxeite hoi. Azken tantoetan ari da gainera pilota astintzen eta behar bada partidaren hasierako lehen erdian ikusi duguna baino gehiago arrotzen, Naroa atzean izan gurako duelako, baina lauterdian arrotzeak eta gehiegi arrotzeak ere badak arke arriskua, eta kasu honetan hori pasazaio Leire oskozi eta gero aurrez ikusitakoak ez bezalako sakea, lauterdiko jokograko ezina proposagoa, ezker romara bildua eta eskua sartzeko tarterik ere utzi ez diona Leire oskozi. Bai, sake oso hona atea du, baina esan behar da leheno Leirek ateun pelotakin segitzeu lauan Naroak, eta beak ematen bizitasun noira azkenien saketik minit zaio Leirei ere sake hor pelotonek. Sakez bigarrena Naro Agirrek aurrekoa luze atera du, oraingoa lauterdiko klasikoa noi bezala, eta orain ere aurrealdean bote txarra pilotak Naroari, iristeko demorarik ez, eta ez da jasotzekorik ere. Ez dakit nahi eta jaitsi duen Leirek, eo junin zaion, baina dejada egonena bezala eta zailo eta ezin ezkin zailo Naroa. Iaz egindakoa dirudi horrek, ez dut uste durata hori egitera zabantzen bat ere ere. Baina ez, Leire oso jokaldi zalea da, eta ez da jokaldi moldea antzematen erraza den pilotari horietarikoa. Maialenek esan du. Jo galdeko jo nahi. Jo galdeko jo. Behar bada, erantzun ere ez dugu erantzun nahiko. Sakretuak ezkutuan izaten baitira sake pasa ordean, eta hemen sake batez ezik bi ateratzeko aukera ere badago. Baldintza beretan, 3tik aurrera eta 5tik atzera. Bigarrenean asmatu beharko du. Tantoa berea
izan nahi baldin badu, sartu du, 4:04 denean egin baitu botea. Ezkerrez Naro Agirrek jaso, berriz ere atzera aurrealdetik. Punpairez jaso Naroak eta gero Zabalea berak jokaldia ekimena saketik bertatik izan duelako eta berriz ere badatoz Elustondo eta Akizu partida etetera Elustondoren ekimenez. Nereak berak eskatu baitu atxeden aldia. Entzun ditzagun bi bertsolariak. Aldea ez da haundia begira jarria, zure aldekoa da gure aldarria, leirek dauka altura ikaragarria, gehiago makurtarazi zaio zugerria. Partida bukaera laizzer dugu alta, indarra sobrandunak egiten du falta, eskua luzatzea zure doaidata, aurrera egingo dezu atzera botata. Naiz gabiltzan aurrerik gaur hartu ezin da, dena aldatu leike lanari ekin da, ta jardi ezaiokezu partidari ginda, berak 3 baino lehen zuk 7 eginda. Zukala esan dezu, baina ze errena, ni kontatu behar det orain datorrena. Eo 16 eginda, egizu ederrena, ta zuek ez egin 12. Bertsolari bakoitza bere pilotariari bultzaka, 15 eta 11, 3 falta. Leireri 7 behar Naroak. Finaleko lehen puntua eskuratzeko. Leireren izango da ondorengo sakea. Eta aurreko tantoan ere ikusi dugu, sakearen laguntza baldin badu. Eta ekimena hasieratik berea den kasuan oso zaila dela erdigunetik Leire ateratzea. Saiatu da Naroa, baina ez du lortu eta orain ere antzeko zerbait ikusten ari garela esan genezake. Bilotaka da bi aski kantoa lortzeko, saketik hasita sake bueltan luze atzera jotzearen ondorioz lortu baitu Leirek 16garrena eta garaipenetik eta puntutik are gertuago orain Nafarra. Bai, hor dudain du Naroak ez, airea jun, aurrena airea jutzeko zela gelditu da, hor dun atzeaka, etorreta indar gutxi xamarrekin emateko aukera aukidu eta ez da hor txapaina aiau. Azken aurreko sakea izan liteke Leirerentzat. Luze atera du. Ezkerrez oinak 6. kuadroan zituela Naroak jaso, Zabalean Leirek iritsi da bertara ere Agirre, atzera oraingoan askorik arrotu gabe ordea. Kontargantxatik bildu Naroak eta azkar aurrera ekarri. Jokoa, deja da hartara iritsi da, baina dantzan darabil aurkaria Nafarrak. Zabalean jokaldia eta hartara abiatzeko denborarik ere ez dio eman Naroari 17 eta 11 eta beste tanto eder bat Leirek egindakoa. Bai, hor dantzan ibiligu ez, alde batetik bestea Naroa kantxako iskina guztik ondo bilauta eta Naroa naizta hor defentsan oso ondo moldau da, bukaerako ja Zabaleko dejo eta ezinezko da. Eta atzetik taldeko pilotaririk eskarmentu dunena Gera Iturriaga lan psikologiko egiten, benga Naroa bat eta sakea, horixe behar luke aurrena tanto egitea eta sakea lagun izatea eta gero behar bada ari eustea ere bai 18rako bidean tanto sorta beharko lukeelako 7 eta utxekoa behar ere. Azken tanto izan daitekeena jokoan, Naroa hasi da oraingoan agintzen Leire atzean lagata, jokoan jokaldia, ezker hormara bildua, ezkerrez Leirek jaso, noiz eta oso pilota zaila izan langintza horietan jarduteko, eta ara ez da iritsiko, berak hartu du ekimena, eta Jerak esandakoa bete da, bat eta sakea
hartu du, bat egin du eta sakea hartuko du hemendik aurrera, eutsi behar horri ordea. Bai, hartuta segi bukeraino, oaingo hontan karrera hartuta. Behantzako jarra litzake, posibiletan, tanto jotia, ezinezkoa ez da, eta, eta puntu hori lortu ezin baure behintzat, tanto aberasakore asko, bale jau, tante hauek eta segi berrauge, bukera arte. Zalantzari gabe ez dugu aipatu, baina partida amaieran aipatuko dugu. Tanto aberasaren garrantziaz hor txiki bat emateak ikuste den, hori egingo digula mesede, guk badakigu, baina zaleak ere nahastuta ibilez daitezen gogoraraztea komeni da, urrundik saiakera jokaldiarekin partida amaitzeko Leire Oskozek, zaio irten ala baina, eta beste tanto bat naroak, eta arnasaldi luzesiagoa ere bai beretzat. Utxune bat zehonez, baina hankak lauterditik atza zituen, eta lanak ez di erresak horratzetiken. Eta, beste utxeitetxe horrekin, 13. naroantzako, eta, sakia bere eskutan dela, zituen. Elkarren segidan bigarren azestoarraren zat, beste bost behar lituzke 18. bidean. Gainera etorri zaio pilota bote txarraren ondorioz, moldatu da alere eramateko, eta piloteo klasikoan biak. Nor aurkariak baino gehiago pilota luzatu eta arrotuko. Lautartitik naroak pilota jaitsi, ezker hormara bilduguran, pikinka, luzeago orain. Pilotari altuera eta arrotasun eman nahian, oraingoan are arroago eta indar handiago ere bai behar bada. Baina zabalean jokaldi hona Leirek, 18 eta 13, lehen puntua, finaleko lehen puntua. Hirukote Kukuparkanentzat, Leire Oskozentzat, Natale Aranbururentzat eta Olaz Ruiz de Larramendirentzat, eta baita Maialen Agizurentzat ere, eta orain entzun behar dugu, Nerearen eta Maialenen partidaren gaineko bertso bidezko beren balorazioa. Lehen puntua gorri joan da, horren bestean akabo, naiz eta biek partida ederra jokatu duten zeharo. Egia esan partida joan da horretaz seguru nago, markagailuak azaltzen duna baino parekatuago. Egia da bai markagailua izan da nahiko kuntua, baina nolako taldean Leire zenolako konjuntua. Naiz ez dakida nola geraudan apustuan asuntua. Pike pixka bat izan du baina guretzat lehen puntua. Sintesia labur beharrez egin dute bertsolariek eta horrek bide emango diku guri partidaren zenbakiak azkarraletu eta eman beharreko oharrak eman ostean penalditxo bat egitera joateko ere. 18 eta 13koa izan da azken emaitza eta honakoak izan dira bi pilotariek utzi dizkiguten zenbakiak. Atzean eta dejadaz launa egin ditu Leire Oskozek, sakez eta zabalean bina eta bana bientartera bilduta eta moztuta, 5 pilota galdu ditu orotara, eta naroak berriz, bina egin ditu zabalean eta sakez, eta bana luze jarrita dejadaz eta pilota atzera igorrita, eta 4 pilota galdu ditu horietako bat, sakez falta izan dena, behar baino laburragoa hain zuzen ere, hemen luzegi ateratzeak ez dakarrelako zuzenean akatsa, bigarren sake baterako aukera badago, aurrez Leireri ere pasazaio hori eta pasa dugu lehiaketa honetan, gaina hiruaz aurretik botea egin ezkero pilotak, tantoa aurkari erantzako da zuzenean, bigarren sakerako bat ere abagunerik gabe, 18 eta 13koa izan da esan bezala azken emaitza, 36 minutu eskas iraundu partidak, eta lehen puntua beraz, hirukote Kukuparkanentzat, Leire Oskozentzat, Natale Aranbururentzat eta Olatz Ruiz de Larramendirentzat, eta segidan binakako partida jokatuko dute
Natale Aranburuk eta Olatz Ruiz de Larramendik hirukote kukupragaren ordezkari legez, eta aurre txapelketa guztian zehar ikusitako bikote mintxoletak egingo dio aurre Jera Agirre Iturriagak eta Irati Betegik osatutakoak, eta dagoeneko partidatxo batzuk jokatu dituzte batera. Oiana Jerak eta Iratik Tolosan inauterietan izan ziren biak bikote osatuz lehen da bizi, eta txapelketa honetan zehar jokatutako guztiak ere batera egin dituzte. Bikote ona osa dezakete veteranoak eta gazteak elkar hartuta, eta gaur ere oso kontuan hartu beharreko lana egin dezakete. Aurrean ez titulanak erraz izango Iratik, Olatz badakigu oso harrotu zalea delako eta aurkaria atzean izaten ahal eginduko delako, palankak horretarako bide ematen baldin badio behintzat, eta aurrean ere Jerak beharko luke, behar bada agintemakila, baina Natale ez dakik hiltzen aurkaria veteranoa eta oso jaioa izanagatik ere. Ez, Natalek aurreko joku hortan aprotxako saiatukoa, behen joku atatzen, eta lehen esan dezuna Irati nahiza berri xegu ezen hemen nik usteet beti gora jondala, ez? Azkenengo partidue getaren jokauzun, eta beste konfiantza bat ikusi genuen partidun oso sartuta da eharki ematen, ez? Eta, bueno, duda gehiago gehin atatze baldemare Jerak atzeak eta launduko jo, eta nik usteet partidu oso irikile dela, urdinek egile da, jokatu dituen partidu guztik irabazi dituela, baina Kukuprakagan kontra izan zuen lehia hortan, ligileko lehia hortan izan zuen behan esku ez, oso aurretik izan zian Kukuprakak, eta buelta amateko gai izan zian mitxoletak, eta bueno, gaurre ia partidu irekioi gozatzeko aukera daukeun eskaintzein diguen gozagarri izateko. Eta ondo gogoan dut, Altsasuko lehen jardunaldi hartan maiatzaren batean binakako partida bukaeran arte ez zela erabaki, eta alde bietara joan zitekeela, naiz eta azken aldera Jeraren eta Iratiren alde egin zuen gutxigatik balantzak. Eta behar bada pilotalekuaren ezaugarriak kontuan hartuta aipatu dugu, lehen partida jokatzen ari ziren bitartean azkarra dela, eta material biziaren zale direnez Jera eta Natale, bientzat mesedegarri pilotalekua, eta kaso partidaren norabidea erabakitzerako garaian, gakoa atzelariengan egongo da, gehiago eusteak eta gutxiago galtzeak izango duelarik, behar bada partidako giltza nagusienetako bat. Sakien asmatziek asko balioko gu, ez? Atzelai asko bertu leike hor, eta aurrien, aurrien ikustea, hor brillo ondu xamarra ikustea, eta hor aurrien azpitik eman da jokaldi horietan asmatu ezkio, mina hundi hilek, eta hor ikusikoa zein ondona moldatzean, da defentsa lanien zer ikusi izango, defentsa defenditzeko zaila da, eta bueno, hor bat gehiago eustik asko bole joko. Aurre ikuspen garbirik gabeko partida beraz. Aurre ikuspen garbirik gabeko partida beraz, alde bietara joan liteke. Irikile dela, esan dugu ligilan zeg nolako partidu ikusi genuen, eta arrezkoz, nahiz bikote urdina izan da nausi behan ligile partidu guztietan. Hemen prontoi berrile da danantzate, eta ondo moldatzean hasierak zer ikusi izango, azkaren final bada, beti tentsio eta urduditasuna izatea, eta parte urdineak emitxoletak daukebena kontran puntu hoi ez daukebela ez, eta konfiantza aldiz gorriak puntua lortu du, eta partidoi pixkana eusteko gai baldin baie, markadoriek behan aldeko espaldin mare gertu ibiltzi asko balioko. Hori da ez ezagunantz, finala dela, eta finalean urduritasunak eta loturak, tentsioak zer esana baduela, eta finaletan inon baino lotuago jokatu hoi duela edo joka lezakeela bederen pilotariak, eta horrek behar bada garrantzia zer esana ere izango duela partidaren bukaeran ikusiko dugu nola moldatzen diren, eta
etenaldia egitera joan aurretik azken oharra ere emango dugu. Lehen aipatu dugu aberasak garrantzia dukeela, irauli handia beharko luke markagailuak puntutan eta tanto aberasean berdinketa izateko, baina hori gertatuko balitz eta bertsolariek lortutako puntuak bilduta ere berdinketak segiko balu, hirugarren partida bat izango genuke lauterdian 6 tantora, orain arteko 2 edizioetan ez zaigu halakorik gertatu eta gaur halakorik gertatzerik ere ez dugu espero. Zeruak eta lurrak bat egin beharko lukete eta trikimailu asko batera eta bestera gertarazi, baina ez da ezinezkoa horregatik esan dugu, Naroaren kasuan ere partida galduagatik ahalik eta tanto gehien eginda galtzeak ematen duela sari txikia, saritxoa taldearentzat, eta behar bada horretan ere izango dute burua, naiz eta denen helburua binakako partida honetan 22 egitea den, eta noski 22 egitearekin batera horrek berez dakarren taldearentzako puntua erdiestea den. Gorriz Kokuprakak, Natale Aranburu eta Olatz Ruiz Elarramendi izango dira Maialen Akizurekin batera, eta urdinez Mitxoletak, Jera Agirre Iturriaga eta Irati Betegi Nerea Elustondorekin azken beroketarik eta kari dira egiten, eta lanerako prest diren bezain pronto ekingo diogu berriz ere bertsolarien jarduna entzun eta partidak emango diguna ahalik eta modurik zehatzenean zuei helarazteari, kontatzeari, bere gara beraz, Hernaniko kiroldegiko pilotalekutik. Horretxe arte. Atsedenerako tartean dirigabe prest dira. Dagoeneko Natale Olatz, Jera eta Irati, albo banatan Maialen eta Nerea jarri dira. Jera jarriko da orain Nerea Elustondoren atzetik eta Irati Betegiren aurretik. Erdian Naroa Iturain epailea dute, badoaz zalearen aurreko diosala egitera, eta bertso pilota jaialdi eta noi bezala entzun behar ditugu bigarren partidaren aurretiko Maialenen eta Nerearen lehen bertsoak. Txapa jaurti ondotik Naroa Iturain epaileak, kolore gorria, sakea beraz Natalek izango du. Partidako lehen sakea beraz Natalek izango du. Terrain bai entzun ditzagun bertsolariak. Oraingotan txapa gorria ateratzen da tarteka, lehen partidan binaka eta oraingoan bikoteka. Naiz tanteo altua izan den horrez daukagu arreta, gogoa sobran, indarra sobran, gure esku dago eta. Sakea gorri irten da baina ez da alako grabean, ez baitakigun horri izan leiken txapela beltzan jabea, eta urdinek irentz dezaten gorriekiko aldea, behar dira euren sasoia eta zuen konplizidadea. Lanerako prest laurak, aulkira datoz Maialen eta Nerea, eta hemendik aurrera pilotariek aginduko dute, bertsolariek horretarako beta eman artean behintzat. Azken parago aurari Olatzek, bosteko elkarri Natalek eta biek, pasadio pilota Iratik Lazkao Tarrari, eta badator Natale binakako partidari hasiera emango dion sake ateratzera. Luze ezker hormara Irati Betegik ongi jaso du. Aramburu berriz ere ezkerrera bildu, ezkerrez jaso Aretxabaletarrak, berriz ere aurrealdetik atzera gerria sartuta pilota horri indarra eman asmotan Natalek, oraingoan Zabalera atzerantz bat ongi bildu du, eta Nataleri
sartzeko aukera kendu ere egin dio gainera, baina ez dio parte honeko boterik egin pilota golatzi eta horregatik jotzerik ere ez du izan, naiz eta pilotatik oso gertu izan. Eta bat eta huts, lehen tantoa, urdinak lortu dute horren bestez. Bai, hor, atzaka etorri eta etzaken pelota erresa, baina biken oso ondo bildu du hierak eta hor, ulatzi botie ustekabeko dio eta ez du pelota lurra hontzen. Bat eta huts beraz. Mitxoletak aurretik, gira eta Irati aurretik, eta sake ateratzera dator Leitzako aurrelaria. Pilotarik aldatu gabe, pilota Luziaren aldeko auto egingo dutela uste dut bi aurrelariek, horretarako adina jaiotasun eta trebezia badutelako eta nahiko diotelako sakeari partidaren zatirik luzeenean eutsi tantoak berenera, beren aldera joan daitezen. Jera sartuko da. Zirrizta txokoan ezkerrez jaso Aramburu, gainera etorri zaio ustekabean pilota hori Iturriagari, berriz ere jaitsi, Iratik eskatu eta ongi jaso. Errozaraino joan eta gero, txokoan dejada arroxa marraierak, baina ez batari ez besteari iristeko denborarik ez emateko adinakoa izan denez. Bigarren tantoa eurentzat, eta hau ere dejada ona izan da, ez behar bada beste zenbait bezain doia, baina horretarako beharrik ere ez zuen aurkari biak beste albo bitara jarrita baitzeuden begira. Bai, hor, Natale ezkerpaetan asko behartu da eta aukerako izan duen dejada hortan hierak. Natale Zabala abituta zeon eta Olatz Berriz oso atzien gelduta, ez da hainbesteko zehaztatzen ez egin berreko izen tanto lortzeko azkenean. Atzelariak protagonista, orain txelen aukera jokoan hasteko Natale, ganketara Gerari urata, Leitzarrak bildu, oraingoan txokora Zirrizta gaiztoa, txoste egin dio pilotak Iratiri ezkerroman jotzearen ondorioz, baina moldatu da oraingoan gaizto bildu Zabaletik ezkerromara Gerak, txokoan barrena luze hartara iritsita Iratik, Ormabiko oraingoan Gerak, asko zabaleratu da pilota, baina iristeko denbora eman dio Natalari, ara ere iritsi da Zabaletik kantxaren erdialdera harin etorrita, atzera berak askori garrotu gabe ordea, Sotamano arrotu gabea Gerak berak ere, atzera Olatzek, eman dio galanta, gertu da Irati ordea, eta ekartzea lortu du, lasaitu da zertxo bai jokoa, Gerak sartu bezain aurrera etorri Irati, gainera etorri zaio, naiz eta ekartzea lortu oraingoan Zabalera, Olatzek eskuinez eraman betegik, Zabalean jokaldia Natalek, baina oletan egin du punpa pilota horrek, 3 eta huts, ez zuen halako bukaera bat merezi. Ez, pena zan olako bukaera. Baina asko gozatu dugu, tantoak iraun bitartean, Oiana. Tanto oso politia egin izan ikusteko eta jokatzeko peantzako ez da, baina ikusgarri jetzen da. Eta bukaera pena, utxaitea horrekin, baina oso ona, martxa handikoa. Jokatzeko ez dut uste atsegingarri gertatuko zitzaienik lauretako ikin hori ere, baina benetan harrigarria eta harrigarri bezain bat txalogarri ere izan da Natalek erakutsitako defentsa, bi pilota zailetara iritsi da eta iristeaz gainera gero bere buruari agintzen hasteko aukera sortu ere egin dio eta halako baldintzetan ari ostean ez da hori eginkizunik xamurrena. Ez zute urrun izan tantoa, baina Zabal ere giloateak eragotzi dio partidako lehen azatekeena bikote gorriari, Aramburu Ruiz Larramendi bikoteari, eta partidako laugarrenean ere saketik bertatik hasita agintzen hasi da Gera, baina ez dute amore eman Natalek eta Olatzek. Zabaletik jokaldia edo alegina horretarako saiakera behintzat bai garbi asko Irati betegik. Oraingoan jokaldia Natalek egin du, txokora Zirrizta gaizto jarririk, beste jokaldia alegin bat txokoan dejada baten bitartez egin nahi izan duen jokaldi klase batekin, baina hau txapara joan zaio ea beti. Eta asmatu ez inek dabiltza eta behar bada ernegatzen hasi ere izango da Natale.
Hemen aizen ditu ez, aurrena defentsan da geho erasuen, bi bikotiek, eta bukaeran hoxe, defensa bikaina. Asera emozionante zaigunez azaldu, ni bikonekin nago indarretik salbu. Ala ere nahi nuke ritmoa paldu, irabazteko ezin da tanturik galdu. Baina tanto bakoitza ez dago debalde, denek egin nahi dute berearen jabe. Aupan eskak naiz dena dagon gure alde, horrelaxe jarraitu erlajatu gabe. Natale azeankak nolako dejada, aurrera eta atzera ona eta ara. Nere gomendioa, nere itzen erara, kuarta aztu eta jetxi segundara. Ola lortu nahi dezuzuk zure lekuan, naiz eta aholkua izan perfektuan. Urdinen esku dago gaurko sekretua, ta bide batez lengo baita lengo mendekua. Lau eta huts badatoz, bikote biak berriz ere gogotsu lanerako kantxara. Eta aipagarria askotan kantxaz zarratagoko lanari erreparatzen ezpadiogu ere. Bertsolarien jarrera partida hasieratik elkarrekin solasean ari dira eta formatu honek ere bere gaitortua da lehiaketan sartuta egotera behartzen dituela. Maialen Akizuren adierazpenak dira hauek asteon berrian eginak gustukoa dutela formatu hau eta finalean ezagun dute. Partida honetan ere kanpotik ari direla pilotariei bultzaka. Eta horrengoan berriz ere saketik bertatik hasi eta gero pilotakada gutxi behar izan ditu Gerak tanto egiteko, Bipar eta Ederra, eta baita Gerak berak tanto egin bezain pronto bere buruari egindako gorospen keinua eta ospakizun adierazpidea ere. Bai, gogotsu, eta hoxe bakile zelan inbarrauken, irabaztia bakarrik ez dilela balio, eta bueno, guain gontan gorriek defentsa eman ditu erabat, eta bukaera Biparetako behar bat egin buko du. Eta bueno, azkenien nahi dezun bezala hor bukatze hortan ateatzea barrutik hor grinoi. Eta uste dut lehen esatera zindu bazela, bertsolarien lana ere zinez famatu beharrekoa da. Oso gustura dira laurak, txapelketa honetan iaz ere laukote bere izan genuen bertsotan, eta finalean bertan ere ezagun dute euren poza eta euren auspoa nola bidaltzen dieten ikusita, hori pilotariek berek ere nabarituko dute zalantzarik gabe. Bai, eta horten gaina behar kargu dauken hor bukaerako bi tantoien kargare bauke, eta nik uste horrek eman dilela behan, grazi eta behantzeko beste tentsio puntu bat ez, hor partidun sartuta hoteko, eta aurten bertso saio politia ikusitu bai, hor partidu bakoetzin. Eta gaurko ere ala ari da gertatzen, atsegin eta gozagarri bertsozale garen ontzat, eta kanpotik, etxetik ikusten ari zareten ontzat ere pentsatzen dugu alakoxe tankerako izango dela zuen sentipena. 6 eta huts azken tantoa dejadaz egin du Gerak, eta nola edo ala eta alik eta harinenetan behar dute Natalek eta Olatzek Geraren joko bolada emankorra, orain arte gehien distirarik handiena Geraren izarrari baita izaten, partida hasieratik. Bai, hor urdinei defensa eta gozaianen bilek oso ondo moldao die, eta gero bukatzen aiera asmatzen nahi da ez, hor mine egiten nahi da, eta irati
defentsatako zei honen bikain moldau da, eta partui euste baldin maio eta hierako labukau hor. Guain, bikain hor zabaleko utxune horta iratik. Inorentzako etzen toki hartara bidali du pilota iratik, eta bietako inorrezta hartara iristeko moduan izan 7 eta huts, eta honekin ez dut esan nahi inolaz ere Nataleren eta Olatzen defentsa lana ez denik. Meritugarri eta azpimarragarri ari dira saiatzen azken tanto hau izan dugu horren isla ezin argiago. Natale bi pilota zaietare iritsi da, baina defentsatik bakarrik ez daiteke partidarik irabaz. Oiana. Ez zaile da, eta hor asmauteko tanto bat behar du ez. Natale saiatzen nahi da hor, eta olako tanto asma behar du. Bueno, saketik hasita mini lezakelako datorren tanto hortan da segida emateko ere, o konfiantza antzako ere bai, eta hortako hori ez dine ematen aukeraiken momentuz mitxoletak, eta oango sake hau Olatzi ezinezko entzaio, eta 8 eta hutsekuekin, urdinek geota lasaia jokatzen, azkenin behan jokue eakusten, eta gorrile berriz presio puntu hoi geota gehiago zinien, eta hauxe, tanto erren berrien berriz hasteko behar martxan. Baina azken bisaken meritua Gerari aitortu behar zaio, eta ez Olatzen defentsalan kaskerrari aurrekoa behintzat eraman ezina zen. Eta bigarren honetan izango zuen behar badaukera eskua sartzeko, baina azker hormak azken unera arte gorde du egin beharrekoa, botearen norabidea ere ez dugu azken unera arte egoki jakin zein izango zen, eta horrek eraman gaitz bilakatu du Geraren azken sakea, eta ezin minez Natale eta Olatz, eta Gera orain arte protagonista ia bakar iratiren abarope bikain eta bat ere zalantzagabearekin. Bai, da, esan duten aurreko hastien ikusi zen oso ondo jarduntzan irati, konfiantzakin ikusi genuen, eta gaurko honetan bai ez. Hasieratik ikusi da, utxoitik gabea da, aukera aukonean minitene bai, eta bueno, hola izai hola atzatik jerek aurrien aukerak. Asigera asita izen bat problema, baina gure gandegunik itxaropena. Naizta asera ezten gaur izan honena, lehen tantoa egitea da sarri zaiena. Marka gailua ezin leike konparatu, haze diferentzia gaur urdinek hartu, naizta nahiko nieken zerbaita olkatu, ezin daiteke asko hobeto jokatu. Baina oraindik ere behar da zirrara, zapatila jantzita etorri naizara, ta ez tedan ez balio botellero erara, nero ni hasiko naiz behar baldin bada. Ta horrela hartu nahi altzen duke buelta, zeroan gelditzea litzateke meta, benga urdinak segi gora mitxoleta, lanen erdiak illa eginda daudeta. Bakarra behar. Agirrek eta Betegik lanerdiak harrapatzeko erdiesteko. Gorriek beste eta bat gehiago kopuru hartara iristeko. Natalek eta Olatzek behar dituztenak. Eta Gera berriz ere sakera. Abiatu da korrikaldian, eragin dio punba pilotari, eta atera du sakea gaizto hau ere. Olatzen pilota ukitzerik ere ez du izan, eta 11 garrana beraientzat 11 eta huts orain arte
kolore eta loro izen bakarra izaten ari gara. Ikusten ari gara partida honetan eta Geraren indarra eta abilezia nabarmendu beharrekoa da. Zalantzarik gabe aurkariei bat ere aukerarik ez zaielako sortzen ari. Bai, asmatzen nahi da saketik ez, eta geho baita, konfiantza oire pixkat galduta olatz, nik uste Gorriek hor tanto beharren daudela, asera-aseran izan dituen aukera horietan ez du lortu eta arrezkioz urdinek izan dian hausi. Eta nik uste hoxe ez, burua pixkat altxea eta lortzeko gai dien, partidun sartzeko berriz. Lehiaketaz eta egin beharreko aztarago partidari eustea eta berdintzea izango da orain Nataleren eta Olatzen helburua eta horretarako tanto batekin hasi behar dute. Lehena egitea da zaiena, aipatu du Maialenek, auspotu nahi izan ditu, auspotu ditu eta lehen tantoa badatorkien Albaitarinen. Olat sartuko da, luze. Ez tari orain arte arrotzen, ez dizkiote horretarako bat ere aukera garbiak sortu eta orain ari da behar bada bere pilotakadarik onenak eta arrotuenak jotzen. Eta hori izan liteke partidaren norantza aldatzeko gakoetako bat, Ezkerman, Espero eta gura baino askoz ere gehiago bildu zaio pilota hori Olatzi eta azken unean esku zaldatu behar izan du jotzeko molderik erosoena bilatu guran bere buruarentzat, ez du baina ez ezkerraz ez eskuinez pilota jotzeko ezein biderik kausitu eta ezin tanto bolada luze eta urdin honi etenik ezarri. 12. jada lortu dute Gerak eta Iratik eta badoaz 22. bidean auspo handiz eta galga sakatu gura izan gabe. Bai, eta azkerien behan lana oso ondo ez, hor tanto hortan aukera egitue, matezun lortu bertzuela, baina defensa bikaina gutxi due, eta hoxe, azken momentuko ezin horrekin, beste tanto bat, urdin. Ez dute aparte izan, utxe egindako Nataleren pilotakada baten bidetik beren lehen da bizikoa, Olatzek eta biek ies egindakoak eta ondo jotakoak berdin balio dute pilotan, baina iritsi da jera eta iristeaz gainera pilotakada hori bera izan da. Gainera urdinei 13. tantoa eman diena eta ezin bolada etenarazi. Sake gaiztoa, eraman bai botea barruan izan da eta orain aukera Natalek gainera etorri zaio eta ezin nahi bezain beste arrotu. Oraingoan berak zabaldu, baina ezker hormatik jarrera behartuan sartu da lanera orain ere. Gerak aukera garbia, zabalean jokaldia iritsiko da Natale, beste jokaldi bat kontraerasoan hanketara. Aurrelari aurkariari bolea luzea gero Natalek, jokaldia txokoan, iritsi da Irati lehendabiziko botean, iritsi ere. Eta ezin, Marasmasare hartatik atera, atzera Gerak eta badator. Atze aldera lagunaren pilotakadaren auspotxoarekin. Irati betegi bakoitza bere lekuan da eta tantoak lasaitzera egin du. Aurrealdeko jokoaren erotasuna bazter batera alboralagata. Airez sartu da Natale, goitik berako bolea nahi zuen, horitxe jo du. Baina orain ere ezin eta ezinaren lanak dira Natalerenak, presakakoak, tantoa ahalik eta harinen bukatu nahi izatearenak, baina ezin asmatu eta ezin pilotaka da xuxenik jo. Bai, bukatze hoxe, falta ez, eta goen kontan eskune arki sartu du, baina goiti bera jo du. Eta esan behar da baita, urdinek goen kontan Gorriek erasun hili denarren aukera askotan. Urdinek behan defensa bikaina ez, da hor, esan behar da, Iratik hor txokun jaso duen pelota ikiarrez zaila izin dela, eta gaur kontan ikustea. Gogotxu torri dela, eta lan oso ona itene da, eta bikote oso ona osatuz gaur Iturrega eta Betegi. Finale horixe izan dezakete batzuetan, batera zein bestera erraz hauts daitezkeela.
Eta ez dakinik partida honek erremedio garbirik duen, tanto egitea behar dute beste ezeri bide eman baino lehen Natalek eta Olatzek, orain bien tartera jotakoa Ezkerormak eta Frontisak bat egiten duten gunean jota Iratik, 15. beraz, Jerarentzat eta bientzat eta berriz ere badatoz partida etetera. Maialenak izuetan ere elustondo entzun dezagun zer dioten Urretxuarrak eta Legazpiarrak. Triste xamar gabiltza kale eta kale, oraindik hastia da eta benga dale. Txispa beharren daude Olatzan atale, utzi urtragoa eta edan lakturale. Iragarki entzako hau alda aldia, hemen ezertxo ere ez da oparia. Laurek merezi dute txalo bat handia, ematen ari dira erakustaldia. Erakustaldia bai, baina goazen, ni oraindik ez bainau partidak eskatzen. Hasi zaitezte hasi tantoak prestatzen, jada hasi dira ta pelota gastatzen. Horregatik ezkaram hasi urduritzen, zailago izango zen esperantzan nintzen. Ez aritu gorrien kargarik arintzen, aupa urdinak segi frontoian agintzen. Alde bietarako auspoak behar dituenarentzat eta baita behar ez dituenarentzat ere. Bertsolariek, Maialan egaztu buru gogotan mamurik izango, Natalek eta Olatzek uste dut, baten bat, burua usteren bat izango dutela. Buruan nola edo ala, tanto egin beharra ere bai, honek beste bilakaera bat hartuko baldin badu, eta partidarik ikustuko baldin badugu behintzat. Bai, hoi da, azkenin bite ikustetxeu, buruk makur samarra ezin hortan. Eta hoxe ez, tanto bat egin beste bat segidan, da hortxe, hiru bat tanto segidan inezkio, berriz beste konfiantzatxo bat izatea, eta, tanto hilortutakoan nik uste pelota aldatzi ere bai ez, pelota honekin ikustea, urdinek, haidie, haintzen behan eran, partidu ematen, eta orduan, ia lortzen duen tanto hoi, eta, beste partidu bat ikusteko gai gehan, hortik aurrera. Natalek jo duen orain urrengo pilotakadan kantxaren erdialdera jo du naita, eta partidan bigarren aldiz joarazi diote eskuinez Iratiri, orain ere bera abiatu da. Natalek egin behar zuenari usaina hartuta zabalera harineketan eta iritsi ez ezik, tanto ere gazteenak lortu du gainera, 16 eta huts eta honek ez du konponbide errazik, garbi bistan ez dugu alakorik ikusten behintzat, Oiana. Ez, zaila da, azkenean inontzako ez da, gozagarri, hola ikusti bikote bat aurra atzetik nahi danen, kantxa barrunez, eta kanpotik beti beste erabateko partidua nahi zitea, baina finalak askotan hola izatea ez da asmatzen, hasieran partidu bat iriki bat ikustu denun, baina azkenean aurreneko saketiken gauzak erabat desberdin zen leike, eta gaur kontan hola ikusten nahi ez, etzan espero hau, oandiken aldaketa izen leike, baina ez da ikusten ez, eta ez da, hor ondo aidanak segin berra hauke pelotan bukaera arte, eta atzetik dihozten da, sartu berriz hor tanto hortan, tanto egiten lortu, eta bukaera behintzat beste sensazio batzukin.
Eta laguntza behar ez duenak izan ohidu batzuetan, halakoetan pilotalekuaren beraren laguntza ere, eta oraingoan Olatzi espero baino askoz ere barrurago egin dio bote pilotak, eta horrek asko zabaleratu du pilota, naiz eta botean noski barruan izan inolako zalantza izpirik gabe, baina asko zabaleratu behar horretan ez da iritsi pilotara Olatz, eta saketik beste bat, 19 garrena dagoeneko, 18 garrena barka. Bikote urdinarentzat eta badoaz 22 etenik gabe. Aurrera, bidean aurrera. Bai, eta hoxe, azkenien txandona. Zaile da horra atzetiko lazozenen partidun mantentziez sartuta, eta bueno, jokatzeko oso zaile da. Eta oain kontan, bikote horreia oso burumak horrek uste jau, eta ea hor atatze duen tanto hoxe lortuta, pixkat zoze aldatzeko gai dien, pelota aldatzea dator. Eta, oso zail naiz da dan partidu hori hau atatzie. Behintzete kantu batzu lortu, joku pixket jokun sartu, eta beste sensazio batekin bukatzeko aukera itzen ez. Partidu jokau gabeko sensazioa izatea bestela, eta, hortako gai dien, sakea bakio nola atatzen natalek, eta, miniteun da, eta gai dien, tanto atzu lortzeko. Hori da, kanpotik ere aritu zaizkie bultzaka, Andre Aldaregia eta beste batzuk, bengan atale bururik makurretz ezaten, zerbait behartzuten, egin beharreko lehendabiziko gauza lortu dute, Geraren akats baten bidez izan bada ere lehendabiziko tantoa egin dute, materiala aldatu ere bai, eta hemendik aurrera zer bilakaera hartzen duen partidak, baina ez dut uste konponbide erraztik duenik honek, ezker hormara gaizto bildu du Gerak, eta 19 garrena lortu dute beraz Iratik eta biek, eta berriz ere aurreko pilota dator kantxara. Eta ez den, honi, etenik jarri lehena egin bai, baina bakar hartan geratu dira, oraingoz behintzat. Bai, momentun segida egitzen du, euki, baina, beste sake baierak, gaur esan behar da. Bi urdinei, meritu ikustezte, partidun aseratik nola sartu dien, eskun bikain sartze bileire eskun pelota oda sartzen gozada da jokatzea. Eta aldiz kontran, esan deuna, sozaila jokatzeko, eta ezin hortan lantzaile egitzeteie, eta gaina partidu hola atzetik zanen, are gehiago ez, eta, bukaeran zerbait ditego haidien. Hau ere baztertu, Gerak Olatzi, eta Olatzek barre urduria ezinak dakarrena, 21, eta ezin honi etenik jarri alakoak aterako zituzkeen egoera beste bat balitz, horretarako gauza ondo baino eto badelako Olatz, eta horren berri eman izan duelako, orain hurrengo partida gehienetan ere, baina gaur sartu ezinik dabiltza partidan, eta agintari bakar eta zalantzabako ari dira izaten partida hasi den ezkeroztik Gera eta Irati, eta ez zer egin ezinik dabiltza zulo sakon eta amaiera gabeko batean sartuta Natale eta Olatz 21 garrena ere egin dute azkenaren faltan dira. Botikero partida etena baina horretarako momenturik denik ez dute ikusten. Ez dut uste albidetuko dietenik halako egoera inorentzat ere ez da. Atsegin eta gozagarri, kanpotik begira gaudenok ere ari gara sufritzen. Nataleren eta Olatzen ezinarekin batera inorketzuen noski halakorik espero, finalek horixe izan dezakete eta horixe izan dute gaurkoan. Eta bakarraren faltan dira garaipenerako eta garaipenerako ez ezik, txapelerako ere, partidaren bidea zein izan den ikuserik. Mitxoletak. Natalek moztu, baina ez zein indarrik eman pilotari, eta ez zein eroso sentitu kantxan, beste zirrizta bat, hau aurrekoa baino hobea, eta aukerarik sordi ez daioken bere buruari erasorako. Gerak ekarri, oraingoan hanketara, Natalek Gerari partidan lehen biziko aldiz, amaierako zatian dejada ona, arra ere iritsi da. Iturriaga, zabalean luze, eskuinez zeraman, gainera etorritako pilota, betegi gatzera Olatzek, sotamano zeutxi eta eman gainera.
Jerak ongi zabaldu. Unpagoran Aranburuk eta horrengoan betegik aukera atzera. Ezkerroman sartu, baina ongi jaso du Olatzek. Orain hasi dira behar bada partidan. Orain arte ikusitakoaren arabera ondoen jokatzen. Eta gehien arrotzen Olatz eta Natale. Konfiantza handiagoarekin aurrean Natale eta behar bada besoari askatzeko sentsazioa emanik. Olatz baina ezin ezer egin eta ezin egoerari ezelango bueltarik eman. Jerak egindako jokaldiarekin amaitu da. Finaleko binekako partida 22-1 izan da azken emaitza. Txapeldun Naroa Agirre, Jera Agirre Iturriaga eta Irati Betegi. Bertsolarien balorazioa entzun behar dugu sari banaketara jo aurretik, gero azkar errepasatuko ditugu partidaren zenbakiak eta ekingo diogu ahalik eta harinen sari banaketa ekitaldiari, sari banatzaileak kantxara deiturik. Zorionak elkarri irabazleek eta galtzaileek, ados pilota badakigu klub bat izatea zarago familia bat ere badela, klub bat familia bat ilusio bera dio ados pilotaren leloak eta horixe erakusten dute pilotariek eta erakusten dugu kanpotik familia klub honen partekaren guztiok kantxatik kanpoko lanetan ere ez dute zer egiterik izan, altxa bezate burua lehen Natalek eta Olatzek, honek segituko du, gaur ez da beren eguna izan, finalek horixe dute batzuetan, eta txamponaren bi aldeak ezin garbiago, erakutsi dizkute batzuek eta besteek, binakako partida honetan Oiana. Bai, hori da, batzuk partidue aizi alde zuela, zeratik nausi, egin bertzuen lana behana oso ongo egin da, defendio bertzenen defendio eta bukau nahi eran, eta bestalde bestik ezine eta hoxe etxipenak inu bain, ezin lehia hortan sartu ezin izana ez, eta esan duna, finalako hola izatea ezin izatea aurretik ikusi, eta jokau berra hotea hor kantxan da, gaur ikusi da pelota borobila lasatea eta gaur kontan hori ikusi da ez, aurre ikuspenak ez du ere zertago gare jo, eta gaur kontan txamponan bi alde nabarmen ikusi jau. Zalantzarik gabe ez dugu botilleroen baloraziorik izango, errepasa ditzagun azkar estatistikak, sari banaketarako gailuak, sariak eta banatu beharrekoak ari da ekartzen eta Andrea Eneritz, Maite eta Enparauak, Natalek lau pilota galdu ditu eta bat ere tantorik ez du egin, Olatzek ez eginek ez galdurik, Jerak egindako gehien, bilduta bi, Dejadaz eta Sakez Iruna eta Bana, Dejadaz Iru eta Sakez lau eta Bana zabalean moztuta eta biparetaz eta bakarra galdu du. Urdinek gorriek egin duten bakarrura Jerak galdua izan da eta Iratik ere hiru egin ditu bata zabalean bestea bien tartera erdialdera jota eta hirugarren eta azkena moztuta, 22 eta bateko azken emaitza Iturriagaren eta Betegiren alde, 32 minutu eta 25 segundoko iraupena izan duen partidan eta honezkero jakina da eta zuek ere jakingo duzue matematikarik egin beharrik ez dugu bigarren edizioko garaie etxeko bertso pilota memorialean mitxoletak, esan nahi baita Naroa Agirre, Jera Agirre Iturriaga eta Irati Betegi Nerea Elustondoren gidaritzapean eta egin beharrekoa garbia da batzuei alde eta bestei batzuei zoriondu eta bestei animoak eman hemendik aurrerako biderako eta orain bai dena prest da sari banaketarako eta horri ekingo diogu beste zeri bide eman aurretik. Eguerdion berriz ere bertara bilduzareten bertsozale eta pilotazale guztioi amaitu da bigarren partida binakakoa eta baita berekin batera bigarren etxeko bertso pilota memoriala ere. Ez genuen alakorik espero, ez guk ez bertara bildutako inork, baina finalak horixe izan lezake batzuetan eta garbi ikusi dugu bigarren partidan gertatutakoaren bidetik finalek zer nolako bidea har dezaketen batzuetan.
Hau ikusirik gatozen sari banaketa ekitaldira eta horretarako datozela mesedez banaka-banaka kantxara sari banatzaileak Sagrario Etxekolonea, omenduaren ama, Xabier Lertxundi Hernaniko alkatea, Asier Mingo Hernaniko Kirol eta Kultura Zinegotzia eta Ados Pilotaren izenean Maite Ruiz de Larramendi Mujika, Maite bertan da baina gainerako sari banatzaileak ere has daitezela mesedez pixkanaka kantxara urreratzen. Eta eurek hemen izan bezain pronto ekingo diogu sari banaketa ekitaldiari. Gatozen azpi txapeldunen sariekin, horretarako loteak, lore sortak eta garaikurrak izango ditugu, eta arditzagun txalo batez gaur irabazterik izan ez duten, baina txapelketan zehar lan bikaina egin duten azpi txapeldunak, Kukuprakak, Natale Aranburu, Olatz Ruiz de Larramendi, Leire Oskoz eta Maialen Akizo. Altxaburuan eskak, askotan finalean egindako lanarekin baizik ezkara geratzen, baina maiatzaren batetik gaur arte erakutsi duzue zeren bila etorri zareten eta zertarako kapaz zareten eta izango duzu hemendik aurrera ere hori erakusteko aukera bat baino gehiago. Sariak esan bezala Reinoren eta Lakturaleren loteak, lore sortak eta garaikurrak dira, trofeoak dira eta horiek guztiak ari dira banatzen Sagrario eta Asier Mingo eta garaikurrak eurek ere banatuko dituztela uste dut Maitek eskura emanik, politaskoa gainera. Eta txalo zarta handi batekin eta animo aupa erraldoi batekin behonda izuela Kukuprakak eta egon zaitezte harro egindako lan eder horretaz guztiaz. Eta azpitxapeldunak deituta datozela orain garaileak kantxara, Mitxoletak, Naroa Agirre, Jera Agirre Iturriaga eta Irati Betegi pilotariak eta Nerea Elustondo botillero bertsolaria. Kantxara bai, txapeldunak ere, Mitxoletak, Naroa Agirre, Jera Agirre Iturriaga eta Irati Betegi pilotan eta Nerea Elustondo botillero bertsolari hauentzat aurrekoen sari ez gain alegia lore sorten Reinoren eta Lakturalaren loten eta trofeo ez gain badituzte txapelak ere eta horrari dira omenduaren ama Sagrario Etxekolonea eta bertako kirol zinegotzia loreak eta trofeoak banatzen eta ondotik txapelak omenduaren amak Sagrario Etxekoloneak jarriko dizkie, Maitek horretarako eskura emanik. Eta nik uste hau ere badela txalo egiteko garaia, badakigu noren omenez ari garen lanean torneoak iraun bitartean ez ezik urte guztian zehar ere Naroa Elizalde Etxekolonea joan zitzaigun, baina ez dugu azten. Eta gaur eta txapelketa honetan ere bera dugu gogoan, eta bera hemendik aurrera ere izango dugu, dakigunez eta dakizuenez ondo gogoan. Txapelak txapeldunei, argazkia orain sari banatzaileek, pilotariek eta bertsolariek. Eta argazkiaren ondotik azken zehaztapen bat ere egingo dugu, gaur hemen zozketa bat ere badelako eta segidan emango dugu garailearen zendakiaren berri.
Baina lehen da bizi guztiak nola jartzaitezketen hor argazkirako. Guztiak hor argazkian. Txalo bero bat beraz mesedez guztientzat. Zorionak batzuei eta bestei. Altxa bezate burua azkar. Azkitxapeldunek eta oian izan eta alik eta lanik onena egin. Txapeldunek hemendik aurrerako bidean ere. Eta orain bai, bertso saioetan oi bezala entzun ditzagun Maialenen eta Nerearen jaialdiko bukaerako agurrak bertso saioetan oi den legez. Berriz ere pilotariak zatozte eta orain bai entzun ditzagun Maialenen eta Nerearen azken agur bertsoak, bukaerako agurrak. Eskerrik asko ta hasi nahi dut mitxoletak zoriontzen. Ala ta guztiz nere taldea goratu nahi nuke ozen.